Zorginen historiak gustatzen zaizkizu, Ba, garbitu belarriak, ze gaur Brunildaren historia kontatuko dizuet. Brunilda eta kalabaza erraldoia. Hortze doa! Brunilda Zorginari gehien gustatzen zaizkion gauzak barazkiak dira. Zuek barazkiak jaten dituzue? Ai, barazkiak jan behar dira, Bueno, Brunildak barazkiak jaten zituen beti. Lekak, ilarrak, patata, azenarioa, tomatea, azalorea, denetarik jaten zuen, baina maite zuen kalabaza. Kalabazarekin denetarik egiten zuen. Egiten zuen kalabaza sopa, egiten zuen kalabazazko gaietak, egiten zuen kalabazako purea, egiten zuen kalabazazko pastela, kalabazaren pipak gainetik botata, kalabaza ogia, egiten zuen kalabaza, baina gehien gustatzen zitzaiona, kalabaza errea. Bruno bere katuak kalabaza jaten du ere. Eta noski, kalabaza errea maite du. Aizue, larun batero merkatura joaten dira. Erratza gainean igon, katua hemen montatu eta biok egaz egiten joaten dira merkaturetan, merkatuan barazkirik gozoenak erosten dituzte. Aizue, baina arazo larria daukate gero etxera bueltatzeko. Izan ere, Zorgina erratzaren gainean joatea erraza. Katua eramatea pizka bat zaila. Baina barazkiz betetako poltsak erratzaren gainean eramatea, zuek hori ikusi duzuen noizbait? Ba ez. Eta orduan tomateak egaka joaten dira, denetarik joaten da hortik egaka. Brunildak orduan, zer... Badakit zer egingo dudan? Nire lorategian jarriko dut hortu bat, eta hortu horretan barazkirik gozoenak izango ditut. Aizue, hortua landu eta ondo prestatu, eta han erein egin ditu barazkiak. Baina... zer gertatzen da, Ez dira hasten. Itxoin, ura botako diet. Ureztatu, baina... ez dira hasten. Tira, magia pitindixo bat erabiliko dut. Abrakadabra! Aizue, baina han ez da zer gertatzen. Zeo zer gaizki egin dut, berriro. Abrakadabra! Baina ez da ezer gertatzen. Orduan Brunildak erabakitzen du etxe barrura joatea. Eta badoa, eta barrura sartzen denean, bapatean dena ilun jartzen da. Ai, Bruno! Kontuz, Bruno! Barrabiau! Bruno zapaltzen du eta eskaileretatik jausten dira. Aiene, baina, kriston tormenta dator, eguna gaua bihurtu da. Baina, aizue, ez da tormenta datorrela. Badakizue zer gertatu den? Atea zabaldu eta...
lorategia barazkiz beteta, baina, ez dira edozain barazkiak, barazki erraldoiak. Aizue, ilarrak zaldiak dirudite, eta untxiak behiak baino handiagoak dira. Ai, esaten du Brunildak. Ezinaz etxetik atera. Gora doa, etxeko goiko pisura leihoa zabaldu eta aizue indaba baten gorputzik txirrist egiten du. Eta han, ai, konturatzen da orduan, antze gainean, bere etxearen teilatuan, kalabaza erraldoia dagoela. Ai, nire etxea apurtuko da. Ai, zeo zer egin behar dut. Tira, badoa, 1, 2, 3, abrakadabra! Baina ez da ezer gertatzen. Ai, berriro. 1, 2, 3, abrakadabra! Aizue, oraingo honetan, bai. Dena bueltatzen da bere erara. Bueno, dena ez, han, gainean gelditu da kalabaza. Pum! Eta lurrera jausten da. Baina ez edozein kalabaza, etxea baino handiagoa dena. Ai, esaten du Brunildak. Eta orain, zer egin behar dut hainbeste kalabazarekin? Eta sukaldatzen hasten da. Egiten du kalabaza sopa, egiten ditu kalabaza gaietak, egiten ditu purea, egiten du denetarik. Eta hain handia da kalabaza, ze ondino erdia baino gehiago falta zaio. Ja zer egin dezaket, eta burura datorkio ideia bat. Antze, kartel bat jartzen du. Kalabaza oparitzen da, hartu nahi duzuna. Aizue, eta jendetza etorri zen kalabaza hartzera. Eta hartu, azkenean herri osoak hartu behar izan zuen kalabaza. Eta horrela lortu zuen kalabaza ustea. Eta hantxe gelditu zen, etxea bezain handia zen, kalabazaren kanpoaldea. Ui, esan zuen Brunildak. Eta zer egingo dut nik kalabaza honegaz. Ipuinen baten agertzen da, kalabaza karroza moduan erabiltzen dutela, ezta? Baina hori ipuina da, eta gainera. Zertarako nahi dut nik karroza bat, Zaldirik ez badaukat eta. No, ez. A ber, zer egin dezaket. Eta orduan, bururatu zaio, orduan bai. Bere barita hartu eta abrakadabra, pam! Eta hantxe agertu da. Helikoptero laranja erraldoia. Hemendik aurrera, Bruno eta Brunilda merkatura joango dira barazkiak erosten bai, baina erratza gainean joan beharrean, kalabazarekin egindako helikoptero batean askoz ere errazagoa da barazkiak ekartzea. Eta zuei barazkia gustatzen zaizue? Edo nahiago dozue kalabazaz egindako helikopteroa? Aizue, ipuina gustatu zaizue? Espero dut barre egin dozuela, ezta? Aizue, eta ez naiz enterako nik zuek barazkirik ez dozuela jaten, Barazkiak jan eta Oizmendi telebistan ipuinak entzun. Hori da egin behar duguna? Bai, larun batero Oizmendi telebistan. Eta nahi duzuenean, Oizmendiko web orrian bazen behin saioa bilatu. Eta hortze, gure ipuin guztiak. Eta tira, zuri, zein ipuina gustatuko litzaizuke guk kontatzea? Kontatu, Hala,
Urrengo egunen arte, agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.